Etxatxoko basoa, pagoa hundieta, alambra palueta, pagotxueta, munuturu, larramotz, irupagoeta, mendikurku, txertxor, urgozo, astikurutz. Leku izenak dira denak. Atxeden leku. 21. mendeko begiekin begiratuta, ikusgarria da basoa. Liluratzekoa. Atsegingarria. Baina haizea dabil astikurutzen itzulbiraka. Eta gure arbasoen oihartzuna dakarkigu orbelaren soinuak. Otxandio izena, 1155 agirietan aipatzen da lehen aldiz. 100 urte, 11 landaneke. Olagizonak, errementariak, etxeko andreak, baserritarrak, dendariak, arotzak, hiltzegileak, elurketariak. Mila 752 amaituriko udaletxearen kontziopean bildukara, 20. mendetik 21. zubian, elurrekartzailearen lanbidea ezagutzeko. Neguaren bihotzean, elurketariak neberan, elurzuloan biltzen zuen elurra. Gero udaberoan eta urte osoan, lehia, izotza eskura izateko. Lehia, izotza. Jaiegunetan limonada hotza egiteko. Gaixoaldian minak arintzeko. 1935 bete zuten azkeneko Otxandioko elurzuloa. Arrezkero ez da astikurutzeko neberan elurrik sartu. Baina herriko zaharrenek ondo gogoratzen dute nolakoa zen elurketarien lanbidea. Eta haiei galdetu diegu, zer egin behar dugun 100 urtetan ibilitako bidean ez galtzeko. Neberie da zilo bat izetieletxe, konserban eukiteko edurre. Da orduen zela leirik ezeuen, herrizek eukite esanen neberak. Herrizek atateban hori errematia subasta. Subasti egiten zan pujaka, ayuntamentoen. Neberie da bolaleku eta pelotaleku eta danak etatezien subasta horrek. Da neberie hartzeban batek, bestieke pelotalekue, bestieke bolalekue. Baten izenien hartzen zan, da gero 4 lagun edo egoten ziene kuadrilan, bierbarik eosenak. Mileka kilo sartzen zien. 3 datan egoten zan edurre gureine. Lehengo inbizan orbelak altzau. Orbelak eta irie batu. Ure hartzeko posue be barriztau. Da horrize gauzo. Horrize bertan be sobra egoten zan hemen. Horrize galtzeko beste baeuen. Pago horrize iseten da ona, ze haritxak eta tinti euke. Neberiek gainien euken, ontxe deuken amoruen, kamarie, abetetan zan norbelaz. Orduen araban egoten zien sakaz. Horrek sakuek beteta eusen norbelaz. Ez euen eugiten pixuik. Puntaino beteta be lepuen hartuta gora.
Euskal Herrian 200 elurzulo ingururen aztarnak ezagutzen dira. 17, 18 eta 19. mendeetan egin eta erabili ziren gehien. Putzua eta estalkia izaten dute elurzulo edo nebera artifizialek. Txabola erako edo ganga antzeko estalkia izaten dute. Astikurutzekoa txabola erakoa da. Eta Nafarroako olitekoa, esaterako, harrizko gangaduna. Txabolak, haizearen, eguzkiaren eta euriaren erasotik babesten zuen elurra. Lurrazalaren parean oholez egindako zoruak ganbara moduko hutsune bat egiten zuen teilatupean. Polea bat ere egoten zen, beren beregi bertarako egina. Arbola trongo soil bat batzeko eta askatzeko zulota makilata guzti. Elur zuloa biribilian egina izaten da gehienetan. Baina badira karratuak ere, Elorrioko Berrio auzokoa esaterako. Zabaleran 4-8 metrora bitartekoak izaten dira. Eta sakoneran 3 metrotik 12 artekoak. Astikurutzekoak 6 metroko sakonera dauka. Banaka batzuek, horman zehar, harrikoska irtenekin egindako eskailera izaten zuten barrenetik oraino. Baina gehienetan, eskuko eskailera erabiltzen zen, jarri ta kentzeko. Barrenean isurbide bat izaten zuten, urturiko elurra iragazteko, urtei jerie. Astikurutzeko elurtegia ez da erabili azken 75 urteotan. 36ko gerrak ez zuen apurtu. Baina gerra ostean, haren harriak eta teilak erabili ziren herriko etxeak eraberritzeko. Orain, Otxandioko udalak berriztatu egin du elurtegia, lehengo erara. Lehenago zegoen modu moduan. Elurtegiko lanak ezagutzea erabaki dugunean, geuk egin behar izan dugu parrilia, herriko zaharrenen aholkuen arabera. Pago egurrez egindako irazkia izaten zen, eta lurraren gainean jartzen zen. Pago egurra urbarruan nekez usteltzen denez, urteetan irauten zuen. Azpizen dauko horrek egurrezko parrilie, filtreu daien. Parrilie pago egurra zeine. Pago egurre ez da usteltzen eure dauen lekuen. Ni bil nintzen eurtietan ez eben kanbizau. Esan usteltzen da. Edurre urtuala filtra huiten zan azpire, lurrien. Da parrilien gainien ipinjain zan irie eta errama gure filtretako. Da horren gainien horbela bota goiti bera. Da horren azpizen dau tunel bat. Tunel bat dau inge mina zulue. Arek eugiko dauz 40 metro ero gehiago, horren parien azpizen. Edurre oten zanien, horrek minazulo horrek eukitxe ban ure ugeri, oin baino gehiago. Ze handizi datorrona plaza datorren eure, hori metalur hori hortixi minazuloti dator.